Jarraituko dugu, poskenean, gure betaurreko MetaQuest-ei etekin ateratzeko behar ditugun errekerimenduekin, bale? Eta erabiltzaileen inguruan ibili gara aurreko bideoan, bai? Developer kontua aktibatu behar genuen gure meta kontuan, bai? Hurrengo pausoa bada, betaurreko bakoitzak, bai? Developer mode edo garatzaile moduan aktibatzea, bai? Eta horretarako, gure telefonoa erabili behar izango dugu, bai? Goratzen duzue, gafak aktibatzeko MetaQuest aplikazio hori erabili behar izan zen dutela, bai? Kasu honetan, developer modea aktibatzeko baita ere gure mugikorra eta aplikazio hori erabili behar izango dugula, bale? Bluetootha aktibatuta daukat, izatez biak wifi berdinean daude, ez dakit hori baldintza den edo ez, nik uste dut Bluetootha aktibatuta izatearekin nahikoa litzatekeela, eta noa nire aplikazio horren barnera, bai? Baimenak ematen dizkiot, bai, locationa, only this time, gero Bluetootharena galdetzen dit, bai? Azkenean behar du location services, Androidekoak, nik Androidarekin dabil, ez dakit nola izango den iOS gailu batean, imaginatzen dut oso antzekoa, bai? Eta Bluetooth aktibata, oza, location eta Bluetooth, sin más, bale? Eta, ja badago hor nire MetaQuest horiek badaude barruan, bai? Ematen diot, pik! Izatez, hainbat gafa ditut nire telefonoari linkatuta, bale? MetaQuest 3ak hauek, hemen alboan ditut piztuta. Horien barnean sartzen naiz, aplikazioa barruan, bale? Eta, hemen ikusten duzue headset settings behan, ¿vale? Pues, no sé, será configuración de los cascos o de las gafas, no sé cómo es, no le izango da gazteleraz, ¿vale? Nik ingeles ez daukat aplikazioa. Eta, hemen, zerrenda guzti horietetik ikusten duzu hor developer mode, modo desarrollador, ¿vale? Baten ematen diot. Eta, ikusten duzu toggle hori aktibatzen dut, ¿vale? Horrekin ja gure gafak developer moduan izango dira, bai? Eta honek ja albideratuko digu guk egindako aplikazioak hemen barruan ejekutatu ahal izatea eta casting modu batzuk albideratzen ditu baita ere, bale? Beste gauza guztien artetik, bale? Imaginatzen dut hor developerrak, bestelako funtzionalitatea ere daukala. Guk printzipioz hori bakarrik erabiliko dugu eta beharrezkoa da developer aktibatzea, gure aplikazioak instalatzeko eta casting horiek egiteko. Jarraituko dugu hurrengo bideoan software instalazioarekin.